Ongi mostarrak. Tantarik tanta azkenean 2013ko San Pedroak etorriakuz. Ondino kartzeletako giltzek ez tozkuz ekarri, baina gu betikolez humorez eta esperantzaz gauz. Eskaletan hauenean lehenengo gauzea burua altzetan dut, eta bidearen zailtasunak aztertuten dodaz. Bidea txarka-txarka eta astiro-astiro zabaltan joaten gara, oztopo eta traben ganetik. Azkenean gure helburura heldu arte. Gorputza bero eta burua hotz, gure herri zaharrak bardin-bardin egin beharko leuke. Herria aztertu, maitatu eta gero gora eta gora ametsak egi bihurtu arte. Geurea guk jagon behar dugu, gure lurra, gure hizkuntza, gure lagunak. Jakin deizuela beste inok ez dauela gurerik jagongo. Etorkizuna gure esku dago. Baltzolan entzun daitela otzuen urue eta sorginek galdu dagiala inerra palue. Ondo pasau jaiak, eta gitzi gazta, gora direko San Pedroa.